Jaun andreok, fijatuko zineten, bizarra dudala, nik normalean ez dut bizarrik izaten, baina nik badakit konfinamendu honetan asko garela derrepentean bizarra utzi dugunok, ez dakit izan baldin bada pixka bat nagikeria niri garelako, edo, bueno, etxetik urten ezin garen ez, behintzat aukera izan dugula bizar honen gure aurpegian ze sortzen zuen ikusteko, ni behintzat horretarako egin dut, Bai, benetan agikeria ez da izan. Horregaitik, gustatuko litzaidake bizarrarekin magia bat egitea. Bizarrekin! Bai, begira, egin dut horrela. Eta bentxe, agertu dira pilo bat, bizar, pilo bat, bibote, pilo bat, aurpegi ezberdin, bale? Aurpegi bakoitzak dauka bizar edo bibote ezberdin bat. Horregan begira, jolas bat egingo. Zeuek, ez dakit zenba jende zaudeten pantalla horren inguruan behar bada pertsona bat egongo da edo behar bada pues, aita, ama, semeak, aitik, jo kezi, ez dakit zenba jende egongo da. Horran, zeuetako voluntario bat, bolondrez bat aukera, bale? Eta bolondrez horrek jarri beharko du bere atzamarra angoian dagoen X horren gainean, bale? X horren gainean. Eta guztion artean adostu behar duzue zenbaki bat. Nahi duzuen zenbakia. Hombre, hobeto da bost baino haundiagoa baldin bada, eta jo keze, esan dezagun hogei edo goita bost baino gutxiago gero zenbatu behar duzuela, kordan pentsatzen baldin baduzue, ez dakit, 5.643 zenbakia, ba 5.643 aldi zenbatu behar duzue, eta luzegia egingo litzateke, bale, bideoa luzegia. Ordan, pentsatu, esan dagoa, zenbaki bat, bost baino haundiagoa, baina hogei edo goita bost baino txikiagoa, bale, hortik buelta nintzen. Nahi duzuen zenbakia. Egin duzue? Oso, perfecto. Orduan orain, egin beharko duzuena da, jolasarekin jarraitzeko, atzamar hori, X horretan daukazuenez, nik klik egiten dudanen, horrela atzamarrekin klask egiten dudanen, zenbatzen hasi behar zarete. Ikusten duzue bat dagoela, gero bi, eta hirugarrena izango litzateke aurpegia. Eta laugarrena, ondoan dagoen aurpegia, posga, horrela, joan behar zarete, zeuek pentsatu duzuen zenbaki hori beste, zenbatzen. Hau da, zuen zenbakia hamar baldin bada, azten zarie X-ean, bat, bi, iru jada aurpegia, lau izango litzateke urrengo aurpegia, horrela, erlojuaren noranzko berean. Ados? Beraz, hasi, orain! Egin duzue? Marabilloso, superondo! Begira, X bat eta bi kenduko ditugu, magikoki. Eta orain, mantendu horratza marra, mantendu heldu zareten aurpegi horretara. Eta begiratu zelako bibotea duen, zelako bizarra, edo ba, behar bada ez dauka bizarra, bakarrioka bibotea, edo behar bada ez dauka ezer, guztizik edutu dauka, fijatu bat. Bakoitzak pentsatu duen zenbakiaren arabera, ba, aurpegi batetara edo beste batetara duko zineten. Horregatik orain, gauza pixka bat gehiago nahazteko, beste gauza bat egitea gustatuko litzaidak. Orain, atzamarra duzuen aurpegi horretatik, erlojuaren kontrako norantzan zenbatu, pentsatu duzuen zenbaki beste. Hau da, zegoen zenbakia hamar baldin bazan, orain, borobil horretan, hamar zenbatu behar duzue, baina erlojuaren kontrako norantzan. Ulertuta? Ekin ba! Ez da? Oso. Ni orain, saiatuko naiz, asmatzen non duzuen atzamar hori. Begira. Nik badakit? Badakit atzamar hori? Ez dagoela hemen? Ez dagoela hemen ere? Ez da hemen! Uste dut ondo noala, begira. Berriro ekingo diogu, orain, hiru salto eman behar dituzue, bale? Orain, zenbakia hori ahaztu, zaudeten tokitik hiru salto, bale? Hau da, hiru mugimendu. Edo eskerrera, edo eskumara, hau da, erlojuaren norantzkoan, edo kontrakoan, nahi duzunera, baina hiru salto. Ados? Egin? Orain. Oso ondo, eta hor mantendu. Begiratu zelako bibotea duen, begiratu zelako bizarra, eta nik badakit, hemen ez zaudetela. Eta orain ere, ez zaudetela hemen, ez, orain ez. Eta honetan ere ez. Baina dudatan nago hauen artean zeinetan zaudeten, dudatan nago.
Begiratu, a ber, begiratu zelako bibotea. Kendu atzamara eta begiratu bibotea, begiratu zelako... Bai? Bai. Uztot ikusten duela, eh? A ber, gertu dut nahiz parkatu, eh? Uztot, bai, a ber, ez mugitu, eh? Ez mugitu, ni begiratu behar dut. Sí, uztot badakidela, eh? Bai, badakit! Badakit zein aukeratu zuen! Bai! Ui, zein aukeratu zuen! Badakit! Bai, eskerrik asko Jon Andreak, zenbaki hori pentsatzearen, eta magia elkarrekin egitearen!